Bai, egunon, eskerrik asko. Egunon danori, ongi etorriak, ezoiko osoko bilkura honetara. Aztergaiari jarraituz, lehenengo puntua, 2019ko urriaren 23ko osoko bilkuraren akta onartzea hala badaukio, inork, zer esatekorik, aho batez onartzen da. Bigarren puntua, Zornotzan Jan Alai ordenantzaren onarpena. Ordenantza hau, enplegu eta sustapen batzordean aztertu zen, estiz, zer esatekorik. Egun ondan hori, soilik esatea administratiboki guzti eguneratu eta egokitu dela, da alde batetik balorazioak egiteko puntuazioak zehaztu direla, eta bestalde legediak ere egokitu direla, lehenengo, 4., 10. eta 14. artikuloetan. Eskerrik asko. Zer esatekorik, hau batez onartzen dugu orduan? Hau batez onartzen da. 3. puntura joko dugu, Zelaieta zentroa handitzeko proiektuen obra kontratua aldatzea onartu, hau hirigintza batzordean aztertu zen, zer esatekorik, bai Gaizka? Bai, egunon. Lehenik eta bain esatea, guk udal zerbitzuak hobetzaren alde egongo garela beti, eta musika eskolaren behar izan abe hasiera batetik argi ikusi egin du, behar izan hau. Baina, beste hainbatetan aipatu dugun moduan, proiektu hau ez dugu astu behar, bere sostengu ekonomikoa nondik datorren, Arraibiko herriak arraibi zuen ondare publiko bat saltzetik, esku pribatuetan iztetik. Eta hau dela eta proiektu honetan eukidugun jarrera mantenduko dugu eta abstenituko gara puntu honetan. Eskerrik asko, Gaizka. Beste den horrez, zer esatekorik? Orduen bozkatu ingo dugu. Bai esko botoak, ez esko botoak eta abstentzioak. Laugarren puntura joko dugu, Izer kalea urbanizatzeko udal proiektua behin betiko onartu. Proiektu hau iraian aprobe gendun, eta egonda alegazioak egiteko, auzotarrek alegazioa prestatu dute. Batipat 2 alegazio izan dira, bata proiektuarekin zuzenien doana, hau da, aparkamentu galtzen zirela, erantzuna da, egiten dan, komplementetan dan obragaz, ez dara galtzen aparkamenturik, azkenean gaur egunen dauzen aparkamentu kopuru berdina geratuko dela, bat gehi hau, gure teknikarien kalkuloa kontutan hartzen badugu, eta bigarren alegazioa ezekoan proiektu honekin zerikusia eukileike lotuta joan leikezelako, baina ez zoan proiektu honen kontra baizik eta alderdi guztiek hau batez onartu gendun Larrako bidegorriaren proiektuaren ondorioz trafikoa Luis Horrengoetxeatik urtetan zeuena, Izer kaletik urtengo ebana. Orduen, hiritarren kezka hori agertu danien, itxi dugu proiektu hori geldituen dugu, beraztertuko dugu, eta adostasun guztiekaz aurrera eramateko konpromisoa hartu dugu nik uste dut danon artean. Oin bat emate, zer esateko hori badego? Bai, Ander? Bai, egunon. EAJaren udal gobernuak Izer eraberrizteko iragarri duen proiektuak haserrea eta kezka handia eragin du auzo horretako bizilagun artean. Labur bilduz, zuk ondo aipatu duzun moduan, 2 izan dire arrazoi nagusiak. Aparkatzeko lekua eta trafiko guztia ondorioz Izerretik, Larratik bajatuten dan trafiko guztia ondorioz Izerretik pasatuko dela. Izan ere, Larrako bidegorria egiten denean, Larratik, esan dugun moduen, barritik doazen bilgai guztiak hortik paseko direla, ezta. Horrela bada, herritarrek antolatu ziran, 100 sinadura batu ziran proiektu horrekiko, eta alegazio batzuk aurkeztu biezan. Eta orain, udal gobernuak atzera egin du bizilagunei eskatutako azalpenak emateaz gain Larrako bidegorrian proiektua berraztertuko duela erabakiz. Izer, eraberritzeko proiektuaren gertatu denak agerian uzten du Bilduk betidanik defendatu duena. Horrelako egitasmo handiak
herritaren parte hartzearekin hartu behar direla. Hirigintzako obrak herritarren beharrizanera arabera egin behar dira. Eta horretarako ezinbestekoa da, aurrez, herritarren iritziak jasotzea, haien beharrizanak eta kezka zeintzun diren jakiteko. Egia da, Larrako Bidegorria egitea EH Bilduk bultzatutako ekimena da, 2016an egin genuen proposamen udaletxean, eta urtengo ekainean onartu zen proiektua aurrera eramatea udel talde guztion oneritziz. Nola nahi ere, eta gure printzipioaz jarraituz, EH Bilduk begi honez ikusten dau Bidegorriaren egitesmoa aldi baterako gelditzea, eta berriro aztertzea. Izarreko bizilagunen iritziak eta kezka zeintzu diren badakigu, eta hoiek kontuan hartuta alternatibak bilatzen ari garaia da. Hau dana esan da, EH Bilduk momentu zentzuz jokatuko dau, eta momentu honetan eta printzipioz aztenitu egingo da proiektu, Izerkaleko berriztatzeko proiektu honekiko. Beste barik. Eskerrik asko, Ander, bai Alba, zure da itxan. Egun ondan hori. Gu hasieratik agertu gara proiektu honen alde. Guretzat garrantzi handia du herriko hirigunean baino auzoetan inbertitzea. Egia da, heldu diren alegazio hauen ondorioz garrantzizkoa eta beharrezkoa iruditzen zaigun beste proiektu bat, geldieraziko dela, Larrara doan Bidegorriarena, baina landabe, asko hasi den auzoa dugu Izer, eta urte askotan beharrezkoak ziren lanak besterik ez dire egin. Proiektua aurkeztu zitzaigunean gure kezkak ere aparkaleku plazak izan ziren, baina proiektuak berak argitzen dau, kendu baino plaza bat gehiago sortuko dela. Bestalde, auzokideen kezkak ulertuta, aurrerantzean Bidegorriko proiektua eztabaidatu behar dugunean berriro be, Izerreko auzokideen parte hartzea bermatuko dugula ziur nago eta beste barik. Eskerrik asko, Alba. Zuk, Alicia, itxaskatu? Egunon guzti hori. Desde el Partido Socialista siempre hemos defendido y defendemos este proyecto. Lo reclamamos en la legislatura anterior y lo ponemos en valor. Es una obra muy necesaria para mejorar la vida de muchos ciudadanos y ciudadanas. Esta obra ha generado inquietud entre los ciudadanos debido al incremento de tráfico, incremento que con esta obra no se va a producir. Se nos explicó en las comisiones que esto sería consecuencia de la obra del Bidegorri, de la REA. De momento este proyecto se paraliza. Desde el Partido Socialista damos nuestro apoyo desde el convencimiento que el proyecto es bueno para todas y para todos. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alicia. Itzali, mesedez mikrofono. Bueno, argi eta garbi geratu dela da, udal gobernu honek herritarrei entzuten diola. Erabakia hartu dugu herritarren kezka heldu jakonien jarraian. Dano dakigu, hau batez onartu gendunean proiektua uste gendulako trafiko eraginak informeak alan esate balako, informe teknikoak ez politikarek egiten duguna, baizik eta enpresa batekin zegoena, zeuelako olako inpaturik egiten. Holan esate ban informearek, leberrek egindako informeak, eta hori holan izan zen, baina argi eta garbi geratu da, guk herritarrei entzuten diogu, eta hartzen dugu ondorengo erabakiak. Bale? Buskatu ingo dugu orduan. Baiezko botoak, ezezko botoak, abstentzioak. Bosgarren puntura joko dugu, amets erakunde autonomari daukion 2019 urterako 0,8ko soldata igoera. Hau pertsonaleko batzordean aztertu zen, ez dizo zer esatekorik? Bai, egunon barriro. Aurreko osoko bilkuran udaletxeko soldaten euneko 0,5aren igoera saldu eta onartu zen, baina ametxeko artekaritza batzordetik urriko osoko bilkuran ostean pasatu zanez, ametxeko atalau onartzera dakargu gaur. Beraz, hori bakarrik, eskerrik asko. Izo zer esatekorik, hau batez onartuko dugu? Hau batez onartzen da. Zigarren puntura joko dugu, ametxe erakunde autonoma desegitea eta udala eskubide zein obligazioen titular gisa agertzea. Hau pertsonal batzordean aztertu zen ez dizo, zer esatekorik? Bai, barriro behola. Dakizuenez, boseramaien batzordean eta ametxen onartu zen ametxe erakunde autonomoaren disoluzioa eta subrogazioa Amoreita Etxanoko udaletxera,
Beraz, onarpenera dakargu honen tramiteak, amets behin betiko udaletxean integratuta egoteko, pertsonala, ondasune higigarriak, lur ondasuna, kontratuak eta bar. Eskerrik asko. Zer esatekorik? Bai, Ander. Bai, hau eskari hau ustote aspalditik gure zeran, gure asmoetan eta egitasmotan egondala, eta noski, begionez ikusten dugula fusiño hau da, metza erakundeak udaletxera eta udaletxetik kudeatzearena. Hortaz, bintzate zoriondu lan hau egindo zuen guztioi, zebenetan epe laburrean lortu dozue, osoi egitzitan lortu dozue erraldoidan proiektu hau ona ekartea. Eta beste barik zorionak parte hartu dozuen guztioi, edo parte hartu dugun guztioi. Hori da, parte hartu dugun guzti. Eskerrik asko, Ander. Beste da no eso zer esatekorik? Hau batez orduan, onartzen da? Zazpigaren puntura joko dugu, Amoitetxan udaleko 2008 lanpostuen zerrenda onartzea. Hau eta hurrengo puntuak aurrekontuekin zer ikusia dukute. Zer esatekorik, zazpigaren puntuan? Hau batez onartzen dugu orduan? Hau batez onartzen da. 8. puntua, Amoitetxan udaleko 2008ko aurrekontu plantilla onartzea. Zer esatekorik? Hau batez onartzen dugu? Hau batez onartzen da. 9. puntua, hasiera batean onartzea 2008 urterako Amoitetxano udalaren aurrekontu orokorra. Hau hasi baino harin hau, nik eskerrak emon gura dutxuaz bai zinegotzi eta bai alderdi guztiei, lan asko egin dozuela, eta gainera lanak giro honien egin doguzela. Eta hori beti eskertzekoa da. Ez da izaten lan erreza aurrekontu batzuk aurrera ematea, eta danok gure lana ipini dugu hau aurrera ataratzeko eta gaur hau eztabaidatzeko. Beste barik, Miren, zure daitza. Egunon, eskerrik asko Andoni. Gaur azaroak 22, 2008ko aurrekontua daukagu eztabaidagai eta hala badagokio onartua izan dadin. Gaurko udalbatza honetako aurreko puntuetan agertu den moduan, Amets Erakunde Autonomoaren desegitearekin udala haren eskubide zein obligazioen titular gisa geratzen da. Eta horrek aurrekontuetan partida ugari gehitu edota moldatu behar izatea ekarri du. Beste urtetako aurrekontuetatik desberrinduaz. Horrela, Amorebita Etxanoko udalaren 2008ko aurrekontu osoa, 30.116.360 eurokoa izango dugu. Datorren urterako aurkeztuko dugun aurrekontu proiektua 2019ko aurrekontua alderatu ezkero, 4,9 altuagoa da, 1.634.008 eurokoa. Igoera hau diru-sarreren ikuspuntutik aztertuta, berau azaltzen diren iturri nagusiak dira udalkutxa alde batetik, dala 142,73, eta gainerako guztiak, hau da, udalak berak sortutako beste iturretatik, edo udalkutxa ez diren beste erakunde batzuetatik jasotako diru laguntzak, 147,27. Aurreko ekitaldietako ildo nagusia kontutan izan da eta gerora begira, irisgarritasuna eta jasangarritasunean oinarritutako proiektu eta zerbitzuak bultzatuz, zornotzarren ongizatea hobetzea dute helburu aurrekontu hauek. Gizarte kohesioa eta lurralde oreka funtsesko helburuak dira. Enplegua sortzeko politikei bere biziko garrantzia ematen zaie, bai lanik ez daukatenei laguntzeko eta baita gure herriko sektore ekonomiko desberdinak sustatzeko ere. Lurralde oreka eta auzoak ere garrantzitsuak dira Amorebita Etxano hobetzen jarraitzeko. Legarrebin, Txikiota egin, Konbenion eta Ixerren urbanizazio berriak ditugu, besteak beste inbertsioen artean. Irisgarritasuna helburu ere, Karmengo igogailu eta eskilarak ere aurrikusten ditugu datorren urterako. Kiroletan, inbertsio garrantzitsuak izango dira Ganen lehenengo fasea martxan ipiniaz, eta polikiroldegian ere hobekuntza desberdinak egingo dira. Ezin ahaztu Urgozo kiroldegia. Berau 2022an amaitzea espero da. Kiroldegi honen eraikuntzak energia berriztatzaien erabilera dakar, helburua A-energia kalifikaziodun kiroldegia izanik. Honekin funtzionamendu kostu baxua bermatuko dugu CO2 emisio basuaz gain. Plan ziklablearekin ere jarraituko dugu.
Larreako eskola publikoan eta udalaren beste eraikinetan hainbat inbertsio egingo dira baita ere. Inbertsioen beste zati bat ere ekipo eta aplikazio ezberdinen modernizaziorako erabiliko da. Datozen urteetan ere beste proiektuak martxan jarri ahal izateko aurtengoan ere hainbat estudio eta proiektu landu eta idatziko dira. Guztira 4.816.712 euro inbertsioetan. Aurreko urtean baino 7,24 gehiago, 15 jardunketa zornotza denontzat hobetzen jarraitzeko. Zorrontzan hainbeste lana egiten duten elkarteei laguntzen jarraituko dugu baita ere. Aurrekontu honetan, herritarrek parte hartzeko deialdia oso aberasgarria izan da. Eskerrik beroena parte hartu duten guztiei. Horren ondorioz, proposatutako aurrekontuan barneratu dira bizikleta plana, konbenio kalearen urbanizazioa, Karmen kaleko igogailua, Kirolganeko lehenengo fasea, Etxanon aldagelako betu eta komun publiko bat ipintzea, Dudagoitia auzoko urrorniketaren proiektua besteak beste. Udaleko batzordeetako prozesuak aurreko urteetako eskema eta egutegi oso antzekoa jarraitu du. Ogasun batzordearen lana urriaren 16an hasi genuen, eta denbora honetan esango nuke batzorde guztiak batu direla aurrekontua osatzerako garaian, batipat egondako proposamenak azaldu eta lantzeko. Prozesuan hainbat batzorde, alderdi politikoen arteko batzar, proposamen eta ageri egon dira, eta hau da gaur aurkezten dudan lan horren ondorioa barkatu. Azaldutako aurrekontuak udal eta herri honentzat egindakoak dira, eta hainbat pertsonek egin dute lan horiek garatzeko. Parte hartu duten eta duzuen guztion lana eta prestutasuna eskertu nahiko nuke. Bai udal langile, politikari eta lehen aipatutako herritar guztiei. Aurrekontu proiektu hau lantzerakoan alderdien artean egon den giro ona azpimarratu nahiko nuke, eta benetan eskertu guztioi izan duzuen prestutasun eta egindako proposamenak. Uste dut guztion eztabaida eta elkarlanarekin planteamendu desberdinak jorratzeko giroa izan dugula, desadostasun batzuekin, noski, baina beti ere normaltasunean. Horietako proposamen batzuk sartu dira aurrekontuetan, eta ez direnetan sartu arrazoitu eginda ezetza. Edonola ere uste dut alde guztiok arrazoitu egin ditugula gure iritziak, zeinaldeko eta kontrako aldeak giro honean beti ere. Udal teknikari eta langileriaz ezinaztu eurek ere hainbat proposamen eta lan egin baitute. Gotzone, Amaia eta Alexi eskerrik beroenak zuen prestutasun eta laguntzagatik. Aurtengoan bereziki lana izan dugu denok ere esandako ametsen kontuen txertaketarekin. Eta Alex Zornotzako udaleko gure lehen aurrekontuak izan da ere lan ekstra gertatu zaigu dena aztertzerakoan. Mi esker benetan denori. Hortaz, hau da datorren urterako Ogasun batzordeko presidente gizan aurkezten dudan aurrekontua eta ala badagokio onartua izan dadin. Eskerrik asko Miren, bai, Ander, gero Alba eta gero Alicia. Venga, Ander. Bai, bueno, Mirenek esan duen moduen, noski, zorionak lan teknikari guztiek, eta politikari guztiei egindako lanagaitik. Hori esan da, eskerak baita, zuzenean, azken harremanetan holan egon garelako, bai Mireni eta bai Andoniri, negoziatzeko izan duzuen prestatu zanagatik. Esan behar dugu, negoziazioak adikorrak izan direla, eta gure berdintasunak eta baita gure desberdintasunak agerian geratu direla. Ta noski, herritarrei be, aurrekontuetan parte hartze gehiago be, eskerrak emon gura duguz. Ondoren, EH Bilduk proposamena doakizue 2020ko aurrekonturako. Hauetako batzuk datorren urtean egingarriak direla jakinda, eta beste batzuk epe luzeagoa behar dutela jakinik. Egin ditugun proposamenak hauek dira. Lehenengo eta behin, proposatu dugu karpa bat erostea. Orain arte, alokairu bidez, bideratu da karparen beharra izanen bat egon izan denean. EH Bilduren ustez, herritarrentzat inbertsio interesgarria izango litzateke, karpa bat erostea. Ekintza asko eta asko antolatzen dira herri honetan, karpa baten beharra tartean dagoelarik. Bilkura honetako bigarren puntuan, Janalaiko ordenantzan aprobatu dugun ariran, Janalai ordenantzan sedea jarraituz, udalak ostalaritza bultzatu
eta dinamizatzeko beharrari erantzuna emateko inbertsio interesgarria ikusten dugu karpa erostearena. Eta ez bakarrik ostalaritza, komertzioa ere. Eta adibidea jarriko dut, Luis Urrungotxeako jaiak. Ez dugu gure zentratu Luis Urrungotxean ez da inundik inora. Uste dut, karpa hau interesgarria dalako elkarte eta herritar guztientzako. Igaz, goratzenaz, kriston jendetza etorri zala Luis Urrungotxearen jaietara, eta uste dut, eragina zuela eukin bakarrik, eta uste dugu, eta EH Bilduko lan uste dau, eragina zuen bakarrik eukin Luis Urrungotxeako kalean. Uste dut, eragina ondoko ostalaritza, hotela eta komertzioetan euki zuen jai hori. Aurton, zoritxarrez, Euskal Herrien bizi gara. Euria begiratu zelako ia daramagun. Euria goiki bera. Eta zoritxarrez, jentea euraldeagaitik ez da hainbeste etorri, jakinda, karparik edo leku aterperik ezeuela, eta zoritxarrez baita ere kontzertuak, edo azkenen hori da eren kaleko sederik nagusiena, suspenditu egin behar izan dira, ezta? Euregatik. Eta gu, ikusten dugu, karpa desente bategaz eukinda, zorrontzak etorkizun baten dirua aurreztuko lukela alokairutan, eta zerbitzu eraginkor eta egoki bat emongo lukela komertzio eta ostalaritzari eta elkarte desberdinei. Eskatu dugu baita ere, herriraentzat interesgarria diren lursailen erosketak. Zorrontzarontzat aspalditik ezaguna diren toki batzuen erosketa proposatu dugu, eta zorrontzarentzat aizialdi gunek izan daitezan. Eskatu dugu baita ere, Tantorta auzo eta inguruaren urbanizazioa. Kasu honetan, enpresa baten esku ustea bertako urbanizazioa ez dugu ikusten, eta horren ondorioak pairatzen ari dira bertako osokideak. 4 urte dira, gaia udaletzean eztabaidatu zenetik, eta proiektua denbora horrean egin ez duela ikusirik, eta auzoaren beharrizanak gehiago itxaron ezin dutenez, gure ustetan, udaletxeak gai hau konpontzeko momentua heldu dela pentsatzen dau EH Bilduk. Udaletxean aldetik gai honi heltzeko, baldintza ekonomiko eta sozialak betetzen direla deritzogu. Badakigu, gaur, goizean, gobernu batzordean reparzelazioa edo partzelazio proiektua onartu dala eta proiektuaren menpe dagoela. Baina, uste dugu, kasu honetan, erabili aldala Legarrebi erabilidan formula. Legarrebin, orain urtarrian emoten dugu hasiko direla obrak, hor udaletxeak aurreratu egiten dau dirua, urbanizazioa egiteko, eta gero enpresa edo hori garatu egiten danean, udaletxeak ipinitako dirua jaso egingo dau. Uste dugu, Tantortak olako bat ere, olako ekintza edo olako zera bat behar duela aurrera eramateko eta lehen euren dekien egoera hobetzeko. Gero, beste herritar hainbatek eskatutako kontsumitzaileen bulegoa eskatu dugu. Kontuan izanik, gaur egun gure herritarrak ez daketela Durangaldeko kontsumo bulegoan euren behar izanak aurkeztuteko aukerarik. Eta Bilbora joan behar dutela ikusirik, gai honi irtenbidea aurkitu behar saiola uste dugu. Modu berean, udaletxeak kasu honetan, bulego horrek izan ditzaketen finantza tentzioi eusteko gaitasuna duela uste dugulako. Energia berriztagarria bultzatzeko aukeraren azterketa. Aurreko urteetan ere eskatu dugun moduan azterketa hau behingoz aurrera eramatea eskatu dugu. Santa Lucia eta Leginetza arteko bidearen konponketak. Hainbet bide dauz, egia da, danantzako ezinezkoa da, hau herritar batzuk eskatuta, alan ekarri dugu, baina badakit Zornotzan herrien hainbet eta hainbet dauzela, eta milioak eta milioak beharko genduzela, dana bideo moduen hobetzeko. Zelaieta parkinaren izaera rotatorioa eskatu dugu, herrian galduko diren aparkaleku kopurua kontuan izanik, eta biztanleria goraka doala kontuan izanik, herriak ezin dau galdu aparkalekuen alternatibarik. Parken horren zati esanguratsu bat okupatuta gabe dago,
eta plaza horiek errotatorioak izan daitezke, jabea den enpresarekin akordio baten iritsita. Gure helburua parkin honekin bertako komertzioa bultzatzea da. Kontsumitzen duenak hobariak izatea ordainketa egiterako orduan. Emakumeen etxea ere sortzea eskatu dugu. Une honetan, berdintasun saila eta plani bultzada emoteko beharrezkoa ikusten dugu. Emakumearen etxea sortzea, gure hauteskunde programan eraman gendun moduan. Guk eta badaki beste alderdi batzuk ere eraman ebiela. Eta gaztegune autogestionatu bat sortzeare proposatu dugu. Prest agertu da, odal gobernuak, proposamen batzuk aurrera eramateko. Lurzoruen erosketa, coworkingena, ez dola aipatu, baina, martxan dauena, Santa Lucia eta Leginetxoko bidearen konpoketa, beste batzuk aztertzeko, emakumearen etxea, energia berriztagarria lortzeko azterketa, Zelaieta parkinaren izaera rotatorioa, baina, zoritxarrez beste batzuk momentuz ez dozu ikusten karpa baten erosketa, tantortan erasuan konpoketa edo kontsumitzailearen bulegoa. EH Bilduk, kementzu lan egingo dau, proposamen guzti hauek agintaldi honetan aurrera eramateko. Baina ez dira gure aurrekontuak. Ez dira guk osoko bilkura honetara ekarriko genituzkoenak. Eta batez ere, proiektu batzuk ez dugu zelako ikusten. Batez ere, Betarraganekoa edo Larrako polikiloldegiena guk beste ikusten dugu beste prioritate batzuk dauzela hor, eta beste proiektu batzuen. Eta bigarrenik, ez dugu uste orain udaletxeak daukan egitura politikoarekin oposizioaren beharra duenik, ezertarako. Eta naiz eta aurreko agintaldian akordioetara heltzeko borondate faltagatik edo ikuspegi desberdinetik ez iritzi, betidanik ikusi da beste alderdiarekin talante kontsultibua. Oraingo egoera oso argia da, batzorde batzuetan, lehen bosketa ematen eskatzen zitzaizkigun, orain informatiboak dira. Eta duela gutxi erantzun zaigun moduan, ni rodillo ni kuadradillo erabakia nirea da. Talante barria da. Eta hori horrela izanik, hartu zue bakarrik erabakiak, eta egin zaitezte erabaki horren arduradun bakarrak. Besteon zuen zurikeritan sartu gabe. Horrela amaitu halko nuke, baina ez da EH Bilduren talantea. Eta orduen amaitzeko, ez dugu ala ere atea itxi nahi. Zornotzako EH Bildu prest egongo da herria aurkitutako baino hobeto usten, baina hori beti udal gobernutik borondotea agertzen baldin badau. Eta aipatu zure hitzak zera jarraituz, guzteko jakun giro ona leku guztietan egotea, desberdintasunak beti ukingo ditugu, argi dau, bakoitza deko hemen herriaren eredu bat, baina usteo danon artean eta danon zera lanagaz hobetu aldogula. Gauzak izten baldin badira, argi dau EH Bildue itxiko lukezela ate guzti horiek. Beste barik. Eskerrik asko, Ander, Alba, zurea daitza. Bai, aurretik esan duzuen moduen, eskerrik asko udalangilei egiten duzuen lanagaitik eta gobernu taldeari bez, prestutasun eukin duzuen negoziatzeko eta lan gogorra da, azken hilabetean, baina gu bez saiatu gara aurrekontuak aztertzen, aunque soy de letras y no de números y me cuesta bastante, baina egin dugun azterketan, eraikuntzarekin lotutako elementuak, inbertsioak edo bide publikoen konponketa gastuaren 16,84 iristen dira. 129an kalkulatzen dugu udaletxeko egituren eta eraikinen mantentze lanetan inbertitutako diru kopurua. Azken hamarkadan gutxienez estaldatu aurrekontuen egitura orokorra, 2009an eta 2010 urteetan egondako inbertzioetako repunteak esezik. Udaletxeak eskaintzen dituen zerbitzuetan ez da aldaketa nabarmenik egon, gizarte zerbitzuetako partidak ez dira asko handitu. Azpi kontratatutako egiturak ere zerbitzuak aurrekontuaren zati handi bat hartzen dute, jarraipeneko aurrekontuak dire guretzako, gizarte zerbitzuetan justu daudenak, baina oso malguak inbertsioi dagokienez. Inbertsio asko eta asko ez dugu beharrezkoak edo premiazkoak ikusten, holan agertu gara bebai aurreko urteetan, Urgoso kiroldeiagaz edo adibidez. Eta gero, azken ikuste dugu gure taldearen influentzia aurrekontu hauetan minimoa izan dela, egia da ez zuela gure boska esertarako behar, baina
Udal lortuak eta emakumentzako jabekuntza eskola bat proposatu genuen eta proiektu hauek aztertzeko badiru partida minimo bat onartu dozue. Hau guztiagaitik gu aurrekontu hauen kontra agertuko gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alba. Alicia, zure daitza. Vale, eskerrik asko. Egunon berriro. Como han dicho todos el resto de partidos, lo primero agradecer públicamente el trabajo realizado por técnicos y trabajadores de este ayuntamiento para poner en marcha estos presupuestos y tenerlos siempre a nuestra disposición para ayudar, aclarar dudas, etc. Y me vais a permitir que le dé las gracias especialmente a Irune, porque sin ella mi trabajo es que ricasco Irune, ¿vale? El Partido Socialista va a dar su apoyo a estos presupuestos, pues vemos en ellos reflejados varios puntos que llevamos en nuestro programa electoral, como son la urbanización de los barrios de Iser y Legarrebi. Se hará un estudio para urbanizar la salida de Zubizabala a Zubipunte, por el río. Se construirá un ascensor para mejorar la movilidad de los vecinos del Carmen. Hemos hecho la petición de huertos lúdicos, se contemplará en un espacio para ello reservado dentro del Plan General Urbano. En vivienda solicitamos se haga un estudio de vivienda vacía, así como que se siga con la ayuda de alquiler para jóvenes. No obstante, hacemos hincapié en que habría que darle una vuelta debido a los precios de alquileres en Sornocha. Pero el Partido Socialista nunca se olvida de la que es su seña de identidad, como son los servicios sociales y la ayuda a nuestros mayores, y es para nosotros una satisfacción que éstas estén siempre cubiertas. También creemos que hay que seguir haciendo un esfuerzo para ayudar a las vecinas y vecinos que se encuentran en paro a encontrar un puesto de trabajo. El Partido Socialista está en las instituciones para mejorar la vida de todos los ciudadanos y ciudadanas y es con la aprobación de los presupuestos como esto se hace posible. Agradecemos la puesta en marcha de los presupuestos participativos y que su contenido económico se haya ampliado del 10% en el año 2019 al 25% en el año 2020. Creemos que estamos en la buena dirección y que en próximos años siga aumentando. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, Alicia, beste denor esateko. Bueno, nik eskerra berriro mondan hori. Alkataren talantea ez da aldatu, berdina jarraituko deu, eta aleginduko gara, udal talde osoak talante berdina mantentzea, alkarrezketa, paktua, eta zuen proposamenak aztertzea, eta beti giro honien, eta uste dut aurrekoari beti emon berjakola tratu berdina norberi gustako jakun, ez da? Beraz, horre printzipioak eukin da aurrera eramatea. Bueno, beste barik, eskerrik asko eta bozkatzera joango gara, bale? Baiezko botoak. Ezezko botoak. Hamaikagaren puntura joko dugu. 2019ko udal eta amets erakundaren 10. puntura. 2008ko udal aurrekontua onartzerakoan egonkortasun helburu eta zor publikoaren betetzen direla ebaluatzeko kontu hartzaileak egiten duen txostena. Hau orain arte zan ekarten, eta nire despiste bila, zer esateko miren? Bueno, aurreko batzordean ja aurkeztu genuen kontu hartzailearen txostena, 4 puntu zeuden, eta 4ak betetzen dira. Egonkortasunaren helburua betetzen da, zorraren helburua ere betetzen da, gastu araua ere betetzen da, eta ez dala behar plan ekonomiko finantzierorik. Etzan egon zalantzarik handan. Eskerrik asko, miren, horrengo puntura joko dugu, 11. puntua, bai. 2019ko udal eta amets erakundeen aurrekontu gastu eta sarreren egoeraren berri ematea osoko bilkurari eta 2019ko 3. hiruhilabeteko hartxorteko mugimenduen eta egoeraren berri baita ere. Ordainketa epeen, betenarazpirin buruzko 3 hileko txostenarekin batera. Honen kontu emonzan ogasun batzordean. Horrengo puntura joko dugu. 11. puntua, ondorengo amets erakunde autonomoko dekretuen berrematea 3 dekretu dire, 3. zenbakion espedientea, 4. zenbakion espedientea, eta 2. gaitzeko 2. zenbakion espedientea kreditua gaitzeko da udalak egiten dutxuan transferentzi bat ametseri. 13. puntura joko dugu.
Ondokoaren berri eman eskontza zibilak egiteko alkatearen eskumena eskuordetu izana, 1328 alkatearen dekretua. Dekretuak ondorengoa digo. Toki araubidearen oinarriak arautzen dituen legeraren 21. eta 3. artikulua. Udal araudi organikoaren 76 artikuluari lotuta. Kode zibilaren 51. artikuluak eta toki erakundeen antolaketa jarduera eta erregimen juridikoari buruzko arauaren 44 artikuluek ematen dizkidaten eskudantzez baliaturik, ondorengo erabakia hartu dut. Lehenengoa, Juan Mari Ugalde Bustintza, Amoitetxan udaleko zinegotzi jaunaren esku ustea, jarraian adieraztenen eskontzeko almena. Egoitza Zarraton eta Leire López Lekuona. Eskontza urriaren 26an izan zen. Bigarrena, Estibaren Martiartu Crespo, Amoitetxanoko udaleko zinegotzi Andren esku ustea, jarraian adierazten den eskontzeko almena. Iker Azkorra Olano eta Amaia Eskribano Rodríguez. Azaroaren 16an egin zen. Hirugarrena, erabaki, berri emotea udalbatza hontan, eta laugarrena, Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. Hamalaugarren puntura joko dugu, giza eskubideen defendatzaileen babesari buruzko adierazpen instituzionala. Hau ongizarte batzordean aztertu zen. Ainhoa, zurea daitza. Egunon danoi, atxikimendu hau hau batez onartu zen gizartekintzako batzordean, eta deklarazio bat dau. Birakurriko dut. Gaur horretaz aparte konbidatzen zaituet danok, alkateak egingo dau 12etan harrera instituzionala, herri babes sareako kideei, eta gero batzordekoak eta beste batzorde batzuetakoak badakizue baina 5etan Nafarroa zentroko terrazan hitzalditxo bat eukingo dugu emakumei lotuta arlo biak lotu doguz. LGTBI kolektiboaren eskubideak bermatzeaz eta emakumeen eskubideak bermatzeaz. Tano gonbidatetan zauzi eta pospozik egongo gara basatozia. Giza eskubideen defendatzaileen babesari buruzko adierazpen instituzionala. Giza eskubideak gizaki guztien berezko eskubideak dira. Haien arraza, sexua, nazionalitatea, jatorri etnikoa, hizkuntza, erlijioa, gustu sexualak eta afektiboak edozein direla ere. Giza eskubideak banaezinak dira, elkarren arteko menpetasun estua dute eta honako hauexek dira besteak beste. Bizitzeko eta askatasuna edukitzeko eskubidea, esklabotzapean eta torturapean ez egoteko eskubidea, iritzi eta adierazpen askatasuna edukitzeko eskubidea, lurralde ez ingurumen osasungarrian gozatzeko eskubidea, hezkuntzarako, lanerako eta indarkeriarik gabeko bizitzarako eskubidea. Estatuek giza eskubide guztiak babesteko, sustatzeko eta gauzatzeko bete beharra duten arren, planetako eskualde askotan modu larrian urratzen dituztela ikusten dugu egunero. Aldi berean, ikusi ere egiten dugu giza eskubideen defendatzaileak etengabe mehatxatu, eraso, jasarri eta askotan hil egiten dituztela. Edonola be, babesteko bete beharra ez da estatuetako gobernuen ardura bakarrik. Udal erakundeek giza eskubideak sustatzeko eta babesteko bete beharra dute, giza eskubideen nazioarteko zuzenbidearen arloan legerian bertan adierazten den bezala. Horrez gain, gizarte zibiletik hurbil daudenez eta arekin harreman estua dutenez, tokian tokikoak eta globalak bat egitean aukerak ere badituztenez, giza eskubideen defendatzaileen babesean eragin ona duten ekintzak egin beharko lituzkete. Aukera horiek aztertu ondoren, Amorebieta Etxanoko udalak giza eskubideek maila globalean jasaten duten urraketaren larritasunari buruz hausnartu du, eta badaki nolako ahalmenak dituen sare batek. Udal arloan, herritarren jarduketa eremuaren berreskurapenerako aleginak bateratzeko orduan. Gainera, udalaren ekintza ere bada garrantzitsua defendatzaileen babesean, haien zaurgarritasuna gero eta handiagoa dela kontuan hartuta. Hori dela eta gero eta eremu seguru gehiago, zainketa gehiago, nazioarteko agerikotasun handiagoa eta gure udalerriko biztanleen sentsibilizazio handiagoa egon behar dira. Aurrean, adierazitako guztiagatik, Amorebieta Etxanoko udalak adierazpen instituzional honen bidez herri babesarea ekimenarekin bat egiten du. Giza eskubideen defendatzaileak babesteko Euskal Udal Sarea. Izan ere, udal administrazioen, Euskal Gizarte erakundeen
eta hegoalde globaleko giza eskubideen defendatzaien erakundeen arteko aleginak koordinatzea dauka helburu, sentsibilizaziorako, komunikaziorako eta eragin politikorako ekintza bateratuak egiteko, eta horrela tokian tokitik giza eskubideen defendatzaien babesa sustatzeko. Eskerrik asko, Ina, zuzure esatekorik, urrengo puntura joko dugu. Azoren 25. adierazpen instituzionala, emakumeen kontrako indarkerien aurkako nazioarteko eguna. Ainhoa, mesedez? Egunon berriro, hau aho batez onartu zan berdintasun batzordean, konpromisu bateaz datorren urtera begira, udal gobernuaren asmoa da berdintasun kontseilua eta emakume zornotzarren parte hartzea sustatzea eta bultzatzea, eta datorren urtean saiatuko gara danon artean tokian tokiko gurea egitea, baina de momento udelena onartu dugu aho batez. Irakurri egingo dut, bai? Azaroaren 25. adierazpen instituzionala. Emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguna. Indarkeria matxistaren biktimei erreparaziorako tokiko ekintzak. Azaroaren 25. emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna. Dela eta indarkeria mota honen egitura izaera nabarmentzen dugu, eta gure konpromisoa agertu nahi dugu emakumeen aurkako indarkeriarik gabeko gizarte bat eraikitzeko. Era berean, nazioarteko esparru juridikoarekin bat etorrita berresten dugu beharrezkoa dela ekintzak proposatzea esku hartzearen alor guztietan. Prebentzioa, hautematea, arreta, babesa, koordinazioa eta justizia. Arreta berezia jarrita biktimei eta bizirik atera diren pertsonei erreparazioa ematean. Biktimei erreparaziorako printzipioak berekin dakar biktimak eskubide urraketa, bizi aurreko egoerara lehengoratzeko beharrezkoak diren ekintzak martxan jartzea. Indarkeria matxistaren biktimen kasuan, sedetzat hartzen da biktimaren bizi baldintzak funtsean hobetzea, urratutako eskubideengatik erreparazioa jasota eta eragindako minetik berrezarrita. Era berean, alduntze prozesua bultzatu behar da, indarkeria egoerari aurre egiteko gaitasuna eta autonomia indartu dezaten. Tokiko gobernuek biktimei arreta eskaintzeko alorrean aitortuta dugun erantzukizuna eta eskumena gure gain hartzen dugu. Gure herri eta hirietan indarkeria matxista jasaten duten emakumeengandik hurbilen gauden erakundeak garelako. Politikarien eta teknikarien bultzada koordinatuarekin, tokiko erakundeen esku hartzea funtsezkoa da, erreparatzeko prozesuan, komunitateko bizitza berrezartzen laguntzeko eta biktimei erreparazio publiko eta soziala emateko, indarkeria matxistaren biktimen eta bertatik bizirik atera diren pertsonen inguru hurbilenean. Horren ildotik, berdin sareako, berdintasunaren aldeko eta emakumeekiko indarkeriaren aurkako Euskadiko udalen sarea, udaletako berdintasun teknikarien lana oinarrizkoa eta balio handikoa da. Udaletan, ekintzarako orientazio eta irizpide komunak eskaintzeko, batez be udal txikienetan. Hain zuzen, erreparazioari dagokionez, indarkeria matxistaren biktimei erreparaziorako tokiko ekintzen gida bat prestatzeko lanean ari dira. Tokiko erakundeek indarkeria matxistaren biktimek ordaina jasotzeko duten eskubidea praktikan jarri eta zehaztu ahal izan dezaten udal eskumenaren esparruan. Tokiko gobernuek konpromiso politikoak betetzeko jardun nahi dugu, eta horren bidez, indarkeria matxistaren modu guztiak desagerrarazten lagundu. Honela, biktimek eskubideak arreta prozesu osoaren erdigunean jarrita, euren behar izan eta eskariei entzunez eta arreta emanez. Langile espezializatu eta kualifikatuak edukita, erreparazioaren ikusmoldetik, ikuspegi feministarekin. Erreparaziorako eta alduntzeko esku hartze prozesu guztietan, kudeaketa eta azkartasuna bermatzeko lan eginez. Tartean sartutako erakunde guztiekin koordinatuz, arreta eta erreparaziorako baliabideak egituratzeko, indarkeria matxistaren biktimen egoera erabat lehengoratuko dela eta urratutako eskubideak berrezarriko direla bermatzeko. Talde feministekin eta tokiko emakumeen elkarteekin modu estuan lankidetzan arituta. Berdintasun politikak eta ekintzak diseinatzeko, biktimei eta bizirik atera diren pertsonei arreta eta erreparazioari dagokionez. Era berean, dei egiten diegu herritar guztiei, udalerri guztietan, azaroaren 25 dela eta antolatuko diren salaketa eta aldarrikapen ekintzetan modu aktiboan parte har dezaten. Nik gonbidatzen zaituet
astelenean ordu batetan udal aurrien konzentraziora be. Mila esker. Eskerrik asko, inork zu zer esatekorik, gai hontan. Bai, Alicia. Vale. Egunon berriro. Vale. Naciones Unidas conmemora cada 25 de noviembre el Día Internacional de la Eliminación de la Violencia contra la Mujer. Una jornada para visibilizar que la violencia contra las mujeres sigue siendo un obstáculo para alcanzar igualdad, desarrollo, paz, al igual que el respeto de los derechos humanos de mujeres y niñas, e insiste en que los objetivos de desarrollo sostenible no podrán cumplirse sin primero poner fin a la violencia contra mujeres y niñas, que es una de las violaciones de los derechos humanos más extendidas, persistentes y devastadoras del mundo actual. El Partido Socialista reafirma hoy su firme compromiso en la lucha contra la violencia de género como la más brutal muestra de desigualdad entre mujeres y hombres. Este año en nuestro país hemos superado la dramática cifra de más de 1.000 mujeres asesinadas por sus parejas o exparejas desde que existen registros oficiales en el año 2003. Una violencia que también se ha cobrado la vida de 34 niñas y niños desde 2013. Como consecuencia de la violencia ejercida sobre sus madres y ha dejado 275 menores huérfanos. Por ello, en este día el Partido Socialista quiere mostrar su apoyo a todas las víctimas, a las mujeres asesinadas, a sus hijas e hijos, huérfanos, a sus madres, padres, hermanas, amigos. Compartimos su dolor, su desolación y combatimos su causa. Desde el Partido Socialista, hoy más que nunca, declaramos con firmeza que no permitiremos ni un paso atrás en la lucha contra la violencia de género, en su prevención, en su tratamiento y en la reparación de las víctimas. Lo manifestamos este 25 de noviembre con la responsabilidad y el convencimiento de que se debe y se puede acabar con la violencia machista. Desde el Partido Socialista hacemos una llamada a toda la ciudadanía para participar en todos los actos que desde el Ayuntamiento y su área de igualdad, así como desde las organizaciones feministas, se convoquen. Eskerrik asko. Beste denor zer esatekorik, urrengora joko dugu, tamalez ia azkenengo ez dan, puntu hau da karguna, indarkeria matxistako kontrako adierazpen instituzional bi egin dugu azken hilean, lehenengoa Baionan emakumezko bat hil zuten, Leire eskerrik asko abizatzea gaitik, eta ez despistatzea gaitik, gu galduta gendu zen kasu honetan, eta bigarrena herriko emakume batek jasetako gaitik. Beraz, egin noitxe emango dutxut, irakurri adierazpen biak. Lehenengo eskerrak emotean nire batzordekide guztiei, nik ez dekote eskerro ni paino besterik, zapatu goizien, zornotzen gertat, lehenengoa ondorik esan da bena. Leireri eskerren dere ginen, eta gure batzordeetan, bai gizartekintzan eta bai berdintasunean, ez dira bakarrik batzorde egunetan harremanak sustatzen, telefono, soinkoa zaptalde bat bebakogu, baina egia da Leireri eskerren dere ginela. Ez teknikoki, ez politikoki, ez genikien Baionako kasue. Eta bai estatu ginen, eta horregaitik deklarazioa sortu zen, horregaz sortzen zen lehenengoko deklarazioa. Zapatukoa, nire batzordekideak badakide, ez naz lusatuko honetaz, eta ez dut sakonduko, enteru ginen kasualitatez Andoniri eskarnik, danokaz telefonoz ditzegin naben, eta danok hartu ez dien telefonoa, nire batzordekide guztiak, ez baten bakarrik, hainbatetan ditzegin gendun, eta danon artean adostu genuen, biktima aurretik epintea eta berak erabakitakoa errespetatzea. Gaur egun. Eta hori izango da gure jarrera, behar badau eta berak parte hartu nahi badau gizartekintzatik eskaintzen diesan zerbitzu guztietan, gure asmoa da eskaintzea danak batera. Eta ibilbide hori berak jarraitzea. Profesionalakaz, lagunduta eta euren eskutik. Baina beti berak nahi da benean. Eta bere jarrera eta berak sentitzen da bena errespetatuz. Lehenko guenan egon ginen berbetan, eta momentu bakoitza emakume batengan berea da, eta bere izen behar da jabe bere prozesutaz. Ondo baderitzozu irakurriko daz deklarazio bizek onartuta dauz bosera maien batzordean, eta, alkatetzaren komunikatua Baionan eraildako emakumearen heriotza guztiz gaitzesteko. Amorebita Etxanoko udalak ondoko adierazpena egiten du, indarkeria matxista dela eta azaroaren 2an Baionan Lapurdin, eraildako emakumearen heriotza guztiz gaitzesteko. Udalbatzak bere konpromisoa berretzi nahi du,
bizitza, askatasuna, duintasuna eta emakumeek herritar gisa dituzten eskubideen kontra erasotzen duten indarkeria mota guztiak errotik ezabatzeko. Indarkeria matxista emakume eta gizonen arteko berdintasun ezaren adierazpenik basatiena da. Amorebieta Etxanoko udalak bere samina eta gaitzespen adierazi nahi du hilketa matxista honen aurrean. Eta Zornotzan gertatu denari lotuta, Amorebieta Etxanoko udalak herriko emakume batek jasotako eraso matxistaren inguruan ondorengo adierazpen instituzionala egin nahi du bere gaitzespen irmoa agertzeko. Amorebieta Etxanoko udaleko bozeramaileen batzordeak gaur bildu da eta herriko emakume batek aurreko astean jasandako eraso matxista irmoki arbuiatzen du. Emakumeak eta bere familiak behar duten guztian laguntza eskaintzeko prest gaude eta aldi berean errespetu osoa agertu nahi diegu. Era berean, gure konpromisoa berretzi nahi dugu bizitza, askatasuna, duintasuna eta emakumeek herritar gisa dituzten eskubideen kontra erasotzen duten indarkeria mota guztiak errotik ezabatzeko. Emakumeen kontrako indarkeriak gizartean dagoen berdintasun eza adierazten du eta pertsonen oinarrizko eskubideen kontra egiten du. Eta horrek ez digu usten aurrera egin eta nahi dugun gizartea eraikitzen. Horregaitik, herritar guztiei dei egiten diegu eraso matxisten konplize izan ez daitezen. Eta beraz, egoera hauen aurrean, inongo tolerantziarik ez dezaten izan, impunitaterik ez dadin egon. Emakumeen kontra eraso gehiago ez. Eskerrik asko. Eskerrik asko ina, zozer esatekorik, urrengora, bai bego. Zure da hitza. Bai, parkatu. Igual, izango zan interesgarria, eta hori komentatako dugu batzordean, pertsona horien intimitatea babestea oso importantea da, baina igual bai pertsona horien perfilak zeintzuk diren zehaztea, etorkizun baten pertsona horietan igual gehiago zirkuskribitzeko, adibidez, naziokotasuna, adina, igual lana, pertsona horiengan igual gehiago zehazteko, ez? Adokizun moduan, Bai. Iradokizun moduan, kasuz kasu egiten badugu, pertsona horren intimitatea ez dugu babestuko. Niri bardin dozte, Rumaniarra badan, zapatukoa, edo Kadizekoa badan, bardin dozte. Eta prozedura eta gizartzakintatik eskaintzen diezan zerbitzuak bardinak izango diez. Memoria bat egingo dugu, Zornotzan zegartatu dan, eta urterokoa. Baina datu orokorrakaz. Banan bagoaz, ez dago intimitaterik. Bego, ez dago. Ez dago bermatuko. Parkatu, Baina igual egia da, askotan gertatzen dela, beti emoten dela indarkeria, edo indarkeria matxista esparru konkretu batzutan gehiago emoten dela, ez? Adibidez, egoera ekonomikoa dela eta, adina dela eta, edota naziokotasuna dela eta. Orduan igual horretan bai egin beharko zala lanketa handiago bat, ez? Eta horretarako beti intimitatea, ez? Claro. Eta horrekin guztiz adoz, Ekarpen moduen onartuta eta batzordean landuko dugu. Eta danon artean esarreko dugu beste goza batzuen moduen. Ieskar. Beste zozer, urrengora joko dugu. Hamazazpigarren puntura joko dugu, abenduaren 3ko adierazpen instituzionala. Euskararen nazioarteko eguna. Amaia, zure ditza. Bai, egun ondan hori, aurten ere, abenduaren 3a Euskararen nazioarteko eguna datorkigu. Eta Amorebieta Etxanoko udalak euskaldunok dugun ondare handienaren aldeko adierazpena egin nahi du. Bizkaian 115 herriarteko 200 hizkuntzatik gora hitz egiten dira eta ikas beharko dugu aniztasun hori egoki kudeatzen. Baina bizikidetza osasuntsu baterako lehen urratsa euskara eta gaztelenen arteko elkarbizitza orekatua lortzea da. Orain arte egin ditugun adierazpenetan behin baino gehiagotan azaldu dugu euskararen erabilaren gaineko kezka. Askotan esan dugu euskara sendotzeko, modernizatzeko eta salbatzeko alegin handiak egin ditugula. Baita arlo askotan aurrerakada nabarmendu lortu ere, baina badakigu erabileran dugula erronka. 2018an ekimen berri bat izan genuen sekulegin ez den ariketa sozial erraldo egin zen Euskal Herrian, hain zuzen ere Euskaraldia. Gure herrian ere sustatu genuen ekimen hori. Hainbat herritarrek lan handia egin zuten, horren aldeko jarduerak antolatzen. Jendera informazioa helarazten eta euskaraldiaren garrantzia azpimarratzen. Eta asko izan ginen, ahobizi edo belarri prest, rola hartu genuenak. Ariketa sozial erraldoi hori amaitu zenean, esan genuen gure euskaraldia ez dela amaitu. Gure euskaraldia eguneroko bizimodu izan behar da. Eta 2018ko azaroaren 23-tik
abenduaren 3 hartu genuen rolari heldu egin behar diogu egunero. Orain hurrengo Euskaraldiaren atarian gaude, 2020ko azaroaren 20tik abenduaren 4 izango da, eta pertsona fisikoek ez ezik, entitateek, komertzioek, elkarteek, enpresek, ere parte hartuko dute. Gaurko egunetik aurrera, atzera kontaketa martxan jarriko dugu. Modu simbolikoan, atzeranzko kontagailua jarriko ditugu herrian. Gogorarazi diezaguten ordura arte gure konpromisoari heldu behar diogula. Eta herriko entitateetan ere euskararen erabil sustatzen lagundu behar dugula. Behin kontaketa amaituta, 2020ko azaroaren 20an, iaz hartu genuen konpromisoa berriztu eta indartu egingo dugu. Beraz, Amorebieta Etxanoko udala konbidatu egiten ditu, Zornotzar guztiak hartu zuten rolari eustera. Eta herriko entitatei dei egiten die hurrengo euskaraldirako prestatu daitezen eta parte hartu dezaten. Beraz, hemendik aurrera ere, eutsi euskaraz egiteari. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Amaia, edo norzu zer esateko. Azkenengo puntura joko dugu orduan. Azkenengo puntua, eskariak eta galderak. Bai, Ander? Bueno, azkenean beste deklarazio ostean difuminatu egiten da dana, baina gu uste dugu gai garrantzitsu bat ekarri nahi dugula maiganera. Dakizuen moduen, Boroako zentrala, Castleton Commodities eta White Summit inbertsio funtzak erosketaren aurrean, EH Bilduk Boroako zentral termikoaren jabetza aldaketaz ohartarazten du. Boroako zentral termikoaren jabetza aldaketaren aurrean, Zornotzako EH Bilduk 2005ko apirilaren Zornotza Bizilik plataformak sustatu zuen erreferendumaren emaitzari balioa eman nahi dio. Izan ere, 4.500 herritarrek baino gehiagok bozkatu zuten haren kokapenaren eta martza jartzearen aurka. Ezaguna da, planta horrek gaur egun duen jarduera eskasa, baina Zornotzako EH Bilduk ohartarazi behar di herritarrei Boroako plantaren jabetza aldaketa berriak produkzio handiagoa izateko arriskua agerian jartzen dutela. Jakina denez, horrek airean, kutsadura eta ondorioz gure osasunean eragin kaltegarri zuzena izango luke. Zornotzako EH Bilduk bilerak egingo ditu herriko hainbat gizarte eragileekin, berehalako arriskuaz ohartarazteko, bere kasuan Boroa zentralaren produzioa handitzearen ondorioz eragindako kutsadura salatzeko. Noski, bilera horrek ere, zuok edo dagokion batzordean ere tratatuko ditugu. Zornotzan, zentral termiko honi ez. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ander. Beste donorrek, zuzer esatekorik. Orduan bukatu txat emongo dugu dalbatza.